gentlemen, Honky Shin Betiko Salvera. Welcome everyone. Zuekin guztiokin, eta jadanik hemen gure artean, gaurko paseioan protagonista nagusiak eta beraz, aurretik eta leku privilegiatuan, joan behar dutenak, euren garrantziagatik zerrendatua. Lehenengo zenbakiarekin eta matadorez jantzita, Euskara jatorreko itzulpenean giltzaiez jantzita alegia, txopera nahiek utzitako jantzi ederraz, honeko oia, alkate jantzi! Ernesto Gasco, Donostiako zinegotzi jaun eskerra! Hirugarren zenbakiarekin, gure hileder urdez, maite honen udalportuko, kirolportu, elitezko jatetxe, luxuzko pantanal, eta bainuri gabeko zuzendari anderea, Iroia! Eta prejubilazio forzoso hartuta, Juan Carriz Agirre alkate, oi, oi, oia! Bosgarren zenbakiarekin, klasiko bat lan nando lagurgarrio. Gure egia espirituala, tentazioaren azotea, pekatarien zelatari gogorrena, eta azken aldean, seksologo baita ere. Artzapezpiku jauna, munira jauna, eta berarekin batera, gela bestera, dena ikusten duena. Jesusen bihotza, gidaritza espirituala eskaintzen. Komitiban, normala den bezala, udal eta agintari ezberdinekin, aristokrazia, familia reala, zezenketen eta kultura aurrerakoien protagonistak, ametsa gainako ardiak, eta azkenik eta beste urte batez, beste behin ere, mesede bat egiten dizue egulako, zue guztiok, hots, herri xea edo plebeioak, nahi dezuen bezala. Beraz, az da bina festa! Az da bina festa! Oh,
Mesedez, eskerrik asko, eta horretzagatik. Badakizue bestseller bat idatzi dudala eta orain sexologoa naizela. Orduan otoitza errezatu aurretik gaurkoan irekin bi lagun ekarriko ditut hemen nire konsultorio sexologikora. Orduan lehenengo konsultorioko konsultorea Juan Carlos Izagirre. ¡Es San Sebastián!
iritzi guztiak honetan horretu ditugu, gara, benarako, gara, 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 iritzi guztiak honetan ditugu, gara, gaza, gaza. Gara, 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 gara. Ezan, jiko edo seksuala egituztula. Ezan. Bueno, harak izan, zuek, harak izan, gara, nire, izela, ba, Afrika, jantik eta Ameriko eskondi ditugin, zinuak eta, gara, zinuak zinatzen, eta, bueno, ezak ikonite, Maile batik ere zela zan, bueno ba, handi korunia, droga batzuk eta probatu ditu dako, baina gaza azken nola, ba, sinegin batetan, anezuita handi eta entzurtu betik, behatza sartzitzea, eta oizte pixka bat ematzea, egia esan, aintasun dut batak, entzurtu batak dut batak, egia esan. Ano domine, pekatua, hori ezin da izan, impernira joan gozara, eta nola da estimulazioa nola da? Baina egin beste egin ez da, ai, ai. Baina da, egin da txikiak egin asetzen eta du gari ez da gira gara eta jo da. Egin asean probatu, egin hori egin probatu. Pekatu da! Eta almorren ekin ondo? Baina, almorren txikin ganetan eta bai gizu, baina bizkin azan egin egin asean ditzen probatzen. Jaunaren aingerua Mariari iragarri zio eta espiritu sainduari esker Maria garroa jobukak eta azgozatu eta aziz bete zuen bere gorputza minak azizaren txobere martean guztagarri eta lazigoto zero diarra gure Jesucristo sortu zuen. Dios te salve María, Dios te salve María. Hemen da jainkoaren esklabua, bota Jesu maizio eta bestelako praktikak edorgi asko dara mitzana. Egin berin, gugan zure itzarona da bera. Jauna izune ezazunu bat nahi duzuna, belitzaino nik itxa edo garratxa, belitzaino zunia edo barroia. Maita gaitzazu, eta zure pasioarekin batera egin dezagun otoiz etengabeko misericordia hor ditua. Maria Virginia, auta gaitzazu gure azpiko azterre zuerekzioa zuzunik. Dios te salve, Maria.